Manu, edozein ezin da isen, baina arraunlari isateko ze bihar da, ze doai fisiko bihar diez, Manu, gaur egun? Azteko gogoa. Gogoa eta gauza askori bizkarremateko ahalmena. Ze prestakuntza, bueno, nik benetan erronka bezala hartu nuen, boxeoa ere gauza beha, Zantziaten ikaragarri gogorra zala eta prestakuntzaldetik egunero entrenatzen zela bat eta beste, goazen probatzea. Ea hortan nola moldatzen garen eta bario dugun olako eskakizuna duen kirol baterako. Baina gogortasun hori... Eta boxeoan nebilela, gauza bera gertatu zitzaidan arraunarekin. Gogortasun hori, lehen komentatu dugu, fizikoa eta psikologikoa dala bebai, baina gero behai soziala. Maitanek be komentatu doztalako off the record, familiakin, lagunekin, planak itxeko be, hor bukatzen dia zelako. Beste rollo baten saltzen zelako. Gara arraunlariak garen bitartean. Amarrila betez, 6 eguneko entrenamentua daude. Hori gaur egun, guk entratzen genunean, 7-7. Hombre. Lehenago gogorragoa zen, pentsatzen nuen alderantz izela oraiko gogorragoa. Lehen gogorragoa? Bai. Gogorragoa ordu gehiago sartzen genituen, orain gaur egun prestakuntzak evoluzio handia izan du. Eta seriak direla, eta bat eta beste, denbora gutxiago entrenatzen dute, atxeden egunak dituzte astean behin, eta baita aste santua dala, ez dakiz, egun batzuk, nola baita eskakiatzen dituzte. Guk ez genuen egun bakarra ere. Eguberri eguna izatezan jai egun bakarra, eta gure prestatzaileak antolatzen zuen aurkimokikorra eta trainerua garen aurka, ez dakitze, badakitze, gainatutan egoteko. Bueno, ze importante arraun munduen kontxako banderie, mirestuena esango naban dala dudabarik, baina zeuk kontxa irabaztea itxik, zeingo zinun, gaur egun? Gaur egun? Bai. Bueno, kontxan arraun indako agara, Manu, elkarrekin. Elkarrekin kontxan arraun indako. Eta gainera maieran patroi bezala jarri genuen, eta Ni, patroi. Manu, lasai eta ikusi, nik uste zeure gaztaroko irudi batzu ditugulako raunien. Negarri egiten naiz. Horror. Nun zauzeo baina? Erdian. Erdia? Erdian, burua bakarrik ikusten da normala. Estribor. Bueno, eta zelako horitzapena. Estribor 3-4, beti... Manu, eta hoi ikusitxeia perspektiba importante batekin, ze horiitzapen dituzu? Zoragarriak eta erioak momentu batzuetan ere. Sentitzen duzu zure buruak ezin duela. Kontxako banderia. Bai, hori kontxa irabazien doren. Ze gozada. Ikusten hor. Tak! Markando estilito. Ez que ruki jakalariak jartzen dira, beti. Eta hor, antze bat... Manuk beti okin dago estilue, baina ze politxe izan bihar dan, eta edozeinek ezin dago hori esan, no? Neuk kontxako bandera. Entzun, lagun bat badut argazki hauek ikusterakoan zera esaten didana. Noiz jantzen un tipu hori? Benetan. Laguna kortarako. Ez que... Zenbat urtezen. Benetan. Hor, hogeita... Nina adina duena, ja, zin izan arraunean, nire 3. kilola izan zen. Hor uste dut 25 izango nitula. Ni galdetu nion aurrekoan, Iban Maiori, ea beak irabazitako etapak eta ikuste ditunean, guk ikuste ditugunak eta zuek sentitzen zuenak, zer ikusikoa dakan, edo ezin da ulertu emozio hori. Lehendabizi ez dakitzuek ze sentitzen duzuen, ezin dut jakin. Baina argilago ez duzuela sentitzen beste persona normal bat bezala. Zezu badakizu momentu hartan nola zeunden, nondik zentau zen, ze ondorio izan zituen. Gordeta dituzu, estropada hori, kontxa irabazi zenueneko estropada badaukazu? Hori bai, baina garai hartan oso gutxi grabatzen, gauzak oso gaizki grabatzen ziren, lortzeko ere problema handiak, eta bai, baditut batzuk, baina negargarri. Ikusten duzten, gauen sos. Betxu, hori gogoratzeko estropadako momentuko irudixe diez bebai. Jo. Ze sentitzen da, Manu, hori ikustien, inbidixa pixkat, o postasuna? Bai, noski sentitzen duzula, ikusita bazesa soilean dauden, ez da? Baina esaterako hor Bilboko estropada ikusi dugu, eta lehengoan gogorarazi egiten nien batzuri, nik gehien sufritu eta okerre pasatu dudan estropada, hau zezala. Bilbo iria estropada. Bai, Kiratxa, bestetan egitezan, azten nagusia. Erioa, erlojoaren aurka banaka, palada guztiak abuena, ezin zenun palada bat eskakeatu, haua ezin zenun ereki errazartzeko, ze urtanto bat barrura sartuta... Akabo. Fukushima. Edo gehiago, benetan pasada, eta etzeon oxigen horik,
erioa, estropa Brutala. bezala. Neu telebista aurkezle moduen jarraitzuko. Osa, neu hor ez sartzen, Maitane, eta zeuk bizi izan dozu. De hecho, azte burutan bertan zabiz lanien eta kontatze dituzu, banukin batera bebai, baina ze gogorra dan bizitzi, baina bueno, ikusti bai, eta modu baten beste baten hortaz gozatzi bai. Bai, ze sakrifikatu den ez, lehen esan duzuena, eta zenbat entrenamendu. lehenguan entrevistatu edo, uste dutzu komentatu zenula, Iñaki lekeitarra dana, arraunen, Donosti arraune, Bermea hona arraun egiten duena, baita bero. Bai, ikaragarri gustatzen zait Bilboko estropada, erioa da. Sentitzen duzu, gorputzak duen guztia eman duela, ez da beste olako sensaziorik. Erioa. Betxu, horri ikusten da, ezta? Erioa. Osea, sufritzen gozatzea. Bai, azkenean hori da. Txerrindulari izan ere, Joseba? Bai. Azkenean torturantzeko bada, zu konsentitzen dezun tortura bada. Eta horretarako gaine hilabeteak pasatzen dituzu prestatzen erio sensazio hori iristen danean jarraitzeko. Bai. Ez, fiziko aldetik nik olako ranking bat egina badut. Fiziko aldetik gogorrena arrauna, inolako zalantzari gabe. Erronka personal bezala eta gainditzeko eta boxeoa. Eta divertigarriena eta hobekien pasadudan girola arrubia. Eta arraunan kasuen, ez dakit zelan ikusten dozune arrobixe, komentatu ditugu beste kirol batzu, baina ontxe momentuen K2 ligan 7 ontzi besterik ez ditugulako, Manu. Eta gainera, gero eta egoera txarragoan gaudela iruditzen zaitz, benetan, hor erabaki batzuk hartu dira, gainera goiko aldean hartu dira, beste ligetako taldeekin ezertxo ere, hitzekin gabe, eta da, arrobiak bultzatzeko taldeak behartzea etxeko arraunlariak, arrobiko arraunlari kopuruak gora egitea. Baina problema ez da hori. Problema da gaur ikusi dudana. 34-35 urteko mediak dituzte traineru guztiak. Zer gertatzen da? Iristen diren gazteak urte bat alegintzen dira. 2 alegintzen dira, baina 3. ikusten dute, ez dutela lekurik tasatute. Hor konpon. Hor konpon, ze gaur eguneko gaztedia ez dago. Horren beste eskaintza ditu. Arraunaz gain, kirolaz gain, edo kirolez egitea eta parrandan ibiltzea. Eta kontutan izan da, duela 6 urte 15 ziala eta guain 7. Horrela diot, gero eta gutxiago, eta zer gertatzen ari da, gero eta zarkitutako gehiago daudela. Veteranuetan, kriston taraineru, arraunlariak ere uretan, 45 urtekin, ia 50 oraindik ere. Zuk hasi beharko zu berriz, Manu. Manu konduan, kaina eukiko.